Osalanek 2012. Urteko ezbehar kopuruen txostena kaleratu du. Honen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko enpresetan 13% murriztu zen ezbehar tasa pasaden urtean. Juan Maria Aburto Eusko Jaurlaritzako Enplegu eta Gizarte Politiketako sailburuak adierazi duenez, balio horrek badu zerikusirik euskal enpresetan arriskuen prebentzioa areagotzearekin, azken hilabetean lan istripu ugari egon izana kontraesana ekar dezakeen arren. Gure ustez datu honek badu zerikusirik Euskadiko enpresetan arriskuen prebentzioaren areagotzearekin. 2008tik 2012 bitartean istripu tasa urtero batez beste 11,6 jaitsi da. 2012an lanaldian baja eragin zuten 25.307 istripu gertatu ziren euskal enpresetan. 2011an baino 4.870 gutxiago. Ezbehar tasa 3 lurralde historikoetan jaitsi zen produkzio sektore guztietan. 2000 urtetik ona izan den jaitsierarik handiena izan da aurtengoa. Eragin indizea oso esanguratsua da. Aktibitate mailari lotuta ez dagoelako. Lanaldian baja eragin zuten istripuen jaitsiera nabarmena eraikuntzan eta industrian gertatu da, eta neurri txikiagoan zerbitzuetan eta lehen sektorean. Oro har, Araba da lanaldian baja eragindako istripuen eragin indize altuena daukan lurraldea. Lanbide gaixotasunei dagokionez, 2615 pertsonari aitortu zitzaien hau, aurreko urtean baino 8% gutxiago. Aldi berean, osalanetik adierazi dutenez, emakumeek gizonezkoek baino arrisku handiagoa dute lanbide gaixotasuna izateko. Heriotza eragiten duten istripu gehienak 55 urtetik gorako langileen artean gertatzen dira. Balio hauek gizarte segurantzan afiliatutako 100.000 langileko baja eragin duten istripuen kopurua islatzen dute. Datu hauen aurrean, Aburto sailburuak eragile sozial eta enpresa guztiei dei egin die, beraien lan esparruetan arduraz jokatzeko eta prebentzioan hartu beharreko neurriak ezartzeko. Horrexegatik lanean jarraitu beharra daukagu, eskura ditugun tresna guztiak erabiliz, lanpostuan gertatzen diren istripuen kopurua gutxitzeko.